Niretzat euskara erronka bat da. Niretzat esan nahi errezena da, oskorrik esan bat moduen abesti zen, euskara euskaldun eitzen dozkuna da, ezta? eta niretzat uste dut hori dela, igual, azalpen garrantzitsuena. Euskara, nire bizitzan zehar nire ondoan egon den hizkuntza da eta esaten dugun moduan, euskaldunoi berezi egiten gaituena. Euskal herritarrok dekogun altxor bat da eta, txikitatik ikasitakoa eta, mantendu behar duguna. Nere beste hizkuntza ama eta, txikitatik ikasitakoa eta, nik uste dut euskaldunen nortasunaren atal handia dala. Niretzako hainbat gauza transmititzeko daukagun altxor bat, ez da, euskalduna. Euskara da nere ama hizkuntza eta nere identitatearen zati importante bat. Betiko hizkuntza, etxien beti euskaraz egin dugu, txiki txikitatik, ikastolan, lagunekaz, azkenien, neure eguneroko hizkuntza, euskaraz egiten dugu gehien bat. Euskaldun egiten gaituena esango nuke. Gure nortasunaren bereizgarritasunik adierazgarriena, ezta? Euskara niretzat, txikitatik ikasi izan dudan eta harrotasunez erabil dezakedan hizkuntza da. Mundua ikusi eta ulertzeko modu bat da, ez? Gure herria definitzen duena, bai iraganetik, egunetik eta etorkizunean. Desberdin egiten gaituna, ez? Nik, sortez, txikitatik etxean ikasi dut, eskolan, lagunekin eta gaur egun saiatzen naiz, bai etxean, bai lagunekin, bai, ambito guztietan, mantentzen euskera hori eta indarra ematen, ez? Gorputzeko zati bat, alde batetik, lehenengo, eta gero tresna bat, erraminta bat, egunero behar egiteko. Euskera ezberdintzen gaituena da. Euskera, azkenean txikitatik, ikasi dudan hizkuntza, erabili dudan hizkuntza, eta bai lagunekin eta gurasoekin erabilitakoa, eta, hizkuntza garrantzitsua eta tresna garrantzitsua, guretzat euskaldunontzat, eta gu identifikatzen gaituena baita ere, ez. Asko gustatzen zaizkit, baina amonakin geldituko nintzen. Hitz bat, bizitza. Bihotz. Ametsa, ez? Nolabait, etengabe berritzen den, zerbait da. Bizi. Maitasuna. Esan nahi gaitxik niretzat anai, oso esan nahi gogorra da, nire anaizek asko maitetez, eta azkenien lagun bat be anai deitzen zuen momentuen, oso gauza niretzat, garrantzitsua da, eta niretzat igual gogokoena anai da. Bihotz. Itsasargia igual. Ean akabetan diren berbak. Etxea, bidea, maitea, umea, anea. Amets. Aita eta ama. Bizipoza. Hutsuna. Ama. Esandako lehena, eta gehienetan edo gehiagotan erabilitakoa seguruenik.